Eta atzera begiratzen dugu, bai, baino etorkizunari ere eusten ari gatzaio. La estrategia Gizonduz 2030 busca, entre otras cosas, pues bueno, de alguna manera asegurar todos estos avances que ya hemos hecho, que sean la nueva normalidad. Pero también involucrar a sectores que quizá hasta ahora pues, no han estado tanto como deberían, como son la política, la empresa o la juventud. Honen inguruan datorren adituak hitz egingo digu. Zuek guztiokin, Ander Bergara, Emakundeko lankidetza instituzionaleko arloko arduraduna. Txalo, bero batekin jaso dezagun. Zurea da hitza, Ander. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi. Bai. Bueno, lehenengo eta behin, adirazi nahi dizuet gaur oso pozik nagoela hemen, eta neurri batean ere unkituta, ikusita zenbat jende bertaratu zareten, egia esan gogora datorkit zelan hasi ginen, lidergo politiko handi batekin, lehendakariak aipatu du, Ibarretxe lehendakariak honetan sinesten zuen eta benetan programa hau bultzatu nahi izan zuen, eta bere adorea funtsezkoa izan zen programa horrela eramateko. Baina hala ere hasiera zailak izan ziren, ez? Neurri batean, alde batetik kritika ugari jaso genituen bere momentuan, hainbat sektoretatik, bai jaso genituen, eta gero beste alde batetik gizonei zuzendutako programa bat montatu genuen, baina lekez lortzen genuen gizonak gure prestakuntzetara etortzea. Beraz, kontua da, ekinez, ez? Ekinez bidea, eginez joan ginen, eta nik uste dut lan asko eginda, modu apalean, baina esango nukenik etengabe, ez? Eta modu serio batean egina, eta nik uste dut horri esker jauzi bat gertatu dela, ez? Nik uste dut insistentzialistak izan ginela bere momentuan, ez? Insistitu eta modu proaktiboan ibili ginen, eta aldaketa nabarmena izan da, ez? Proiektu piloto moduan, 2 urterako proiektu piloto moduan sortu zen zerbait, ez? Gaur egun programa kontsolidatu bat da, eta ez hori bakarrik, erreferente bat dena autonomia erkidegoan, gurean, eta nazioartean ere, ez? Nik uste dut, alde horretatik, postasuna adierazten dut, eta hala ere, kontua da, naiz eta pozik egon egindako bidea dela eta ere oraindik erronkak oso handia dira, eta hori ere aipatu izan da, aurreko izlariek aipatu izan dute, ez? Datu batzuk emango ditut, pizkat testuingurua ezagutzeko, eta bilakaera zein izan den ere ulertzeko, ez? Gu hasi ginenean ez zegoen erakunde publikoetatik esan eskaintzen maskulinitatean prestakuntza, ez? Zerotik hasi ginen, eta gaur egun 35.000 lagunek baino gehiago pasatu dira gure ikastaroetatik, lagunak pasatu dira gure ikastaroetatik, hor 32 jartzen du 2003ko datuak direlako, ez? Baina urtero bagoaz aurrera egiten, eta datu importantea 60% gizonak. Gero, gizartean ere gertatu izan dira beste aldaketa positibo batzuk, ez? Zaintza lanak eta etxeko lanak kontuan hartzen baditugu, ikus dezakegu zelan gizonek horretan ematen duten denbora igo dela. 2008an programa abiatu genuenean 1,4, zan bataz beste egunean gizonek ematen zituzten orduak etxeko lanetan, 2023 1,7 dira. Beraz hor,
gorakada bat edo askunde bat egon da, ez? Horrez gainere, umeen edo haurren zaintzarako eszedentzien datuak begiratzen baditugu, hor ere gizonen presentzia igo da, ez? 2007an 2,5ko portzentajea geneukan, eta azkenengo datuen arabera 14,4. Ere igo da gizonek berdintasunaren inguruan duten iritzia, ez? 2007an gizonen 37 esaten zuten berdintasuna importantea zela. Eta azkenengo datuen arabera, ia gizon guztiek esaten dute berdintasuna importantea dela. Beste kontu bat da, bakoitzak zer ulertzen duen berdintasunaren edukiaren inguruan, ez? Baina, hor datua nabarmena da, hazkunde nabarmen bat gertatu da. Horrez gainere, nik uste nabarmentzekoa dela feminismo mailaren autopertzepzioa zein dan, ez? Estriborrek datu batzuk eman ditu, hauek aurreragokoak dira, baina, lehendakaritzak egin bere momentuan egin zuen inkestaren arabera, batetik 10erako eskala batean, gizonek 6,4 puntutan geratuko zeren bataz beste, eta ez hain urrutu emakumeen datuak kontuan izaten baditugu 7,1 izan zelako puntuazioa. Hemen ere aipatu da, aldaketa ugari gertatu da programa sortu genuenetik, aldaketa juridikoak eta gizarte mailakoak. Juridikoetan, nik aipatuko nuke nazioartean ere lehenagora aipatu da, batetik nik uste dut Istanbuleko hitzarmena izan dela mugarri bat, hor aipatu egiten da gizonekin lan egin behar dela bereziki, sentsibilizazio eta prebentzio mailan. Trigbik aipatu duen edo azaldu duen Europako Kontseiluko 2023ko jarraibideak, horiek ere nik uste dut oso elementu importante edo nik uste dut ibilbide horri bat ere markatzen du, eta azkenik gurean berdintasun lege berriztua aipatuko nukenik, ez? Beraz, juridikoki esan dezakegu egoera asko aldatu dela, gorain gizonekin berdintasunaren alde lan egitea bete behar bat da. Herri aginte guztiek bete beharreko zerbait, ez da aukera bat. Eta horrek eskatzen du erakunde guztietan gai hau bai modu espezifikoan, bai modu zeharkakoan lantzea. Azken finean hori bai da genero mainstreamingan. Hain justu, orain aurkezten dugun estrategia hau, 2030 estrategia hau, horrekin markatu nahi dugu berdintasunaren alde gizonekin eta maskulinitateen inguruan Eusko Jaurlaritzak eta emakunderen bitartez egingo duen bidea irudikatzen du. Hor, helburuak ezartzen ditugu, neurriak, jardutze eremuak, eta horiez gain ere printzipio inspiratzaile batzuk ere jasotzen ditugu. Ikuste dut, jakiteko edo ondo bidea nondik ibili markatzen dituzten printzipioak. Horietako bat da giza eskubideen ikuspegia. Nik uste dut hau argi geratu behar dela, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruz ari garenean ari gara giza eskubideez, obitate bat ematen du, baina askotan ez da hain argi geratzen, ez? Nik uste dut honetan lanean ari gara ez gara adoktrinamendua egiten, ez? Askotan ideologia de genero hori aipatu egiten da, ez? Ari gara giza eskubideez, eta hau behin eta berriro gogoratu behar dugu. Bestalde batetik ere funtsezkoa da ikuspegi feminista eta genero transformatzailea izatea egiten dugun hori. Egiten dugunaren azken helburua da
emakumen eta gizonen arteko berdintasuna lortzea eta emakumen eskubideak bermatzea, eta modu eraldatzaile batean. Horrek esan nahi du, egiten dugun lana, emakumen alduntzerako egiten den lanarekin kompatiblea osagarri izan behar dela, eta ez bakarrik osagarri, baizik eta lan horiek elkarri indartu egin behar direla. Bestalde batetik, lan egiten dugu ikuspegi interseksionala edo dibertsitatearena edo kontuan izan da, ez? Badaukagu asko betzeko honetan ere, eta hor ebaluazioan ikusi dugu, baina argi dago, eta hemen ere aipatu da, pertsonak diferenteak gara, eta baldintza diferentetan bizi gara, ez? Badaude faktore asko, diskriminazioa sortzen dituztenak, hala nola, arraza, maila sozioekonomikoa, adina, desgaitasun bat izatea, eta bar, eta horiek kontuan izan behar ditugu, ez? Ez da gauza bera lan egitea funtzionarioekin, edo politikariekin, edo enpresarioekin, edo lan egitea gizarte zerbitzuetako erabiltzaileekin, edo lurraldetatik kanpo dauden gazteekin, eta familia referentziarik ez duten gazteekin, ez? Nik uste dut, hori kontuan izan behar dela, ez dago errezeta bakarra, baizik eta kontuan izan behar dugu ze baldintzetan bizi diren baipatzen ditugun gizonak, mutikoak eta pertsonak orokorrean. Beste ikuspegi importante bada ikuspegi positiboarena, ere hemen aipatu da, guk beti ikuspegi hori defendatu dugu, hasieratik, guretzat gizonen gana hurbiltze hori eta mutikon gana hurbiltzeari modu positiboan egin nahi dugu, entzute aktibotik, empatiatik, eta egin nahi dugu guretzako hori delako biderik eraginkorrena. Emaitza onenak ematen dituena, eta urte askotako esperientzak esaten digu hori, ez? Eta beste ideia bat ere, ikuspegi positibo honi lotuta, dala berdintasunaren alde lan egitea, hemen esan den moduan guztientzako dela onuragarri. Bai gizartearentzat, bai emakumeentzat, azken finean euren alduntzen laguntzen duelako, eta bai gizonontzat ere, ez? Azken finean, berdintasunak gizonak behar ditu, baina gizonok ere berdintasuna behar dugu, nahi badugu garapen pertsonal askeago bat eta osoago bat izan. Zeintzuk dira estrategia planteatzen dituen helburuak? 4 helburu espezifiko sartzen ditu. Batetik, berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeria matxistaren kontra dauden gizonen kopuru handitzea, hain justu sentsibilizatuta, trebatuta eta konprometituta dauden gizonen kopurua handitzea. Helburu honi lotuta badaude espero diren emaitza batzuk, besteaz beste jarri dugun erronka 2030 urtean betetzeko da ea lortzen dugun 25.000 tik gora, 25.000 gizon baino gehiago parte hartzea egiten ditugun prestakuntzetan. Bereziki eragin nahi dugu gazteengan, egoera zaurgarrietan dauden pertsonengan, eta lidergo postuetan dauden gizonengan. Eta zergatik guretzako biztanleriaren segmentoiek estrategikoak direlako eta transformatzaileak, eraldatzaileak izan nahi badugu, hoietan eragitea importante ikusten dugulako.
Beste helburu bat da, maskulinitatearen kutsaren barruan dauden gizonen kopurua txikitzea. Momentu honetan 7 dira, nahiko genuke 5 baino gitzeago izatea. Beste helburua bat da, indarkeria matxista oso larria dela uste dutenen gizonen kopurua handitzea ere. Orain 32 dira, nahiko genuke 80 izatea. Estrategiaren bigarren helburua da, edo lotuta dago, zaintza lanekin eta atzeko lanekin. Erantzunkidetasuna arlo horretan bultzatu nahi dugu, eta gizonen artean zaintzaren etika eta praktika zabaldu nahi dugu. Zaintzari buruz ari garenean ez gara bakarrikari etxeko lanak egiteaz edo zainketa bai arduera konkretu ez? Zaintzaz ari garenean ari gara etika bati buruz, ari gara bizitza filosofia bati buruz, ez? Non presente izango dugun egiten ditugun gauza guztietan. Eta horrek suposatzen du adi egotea, nire urkoak zer behar duen, eta lagundu behar duenean, babestea, entzutea, ondoan egotea, ez? Eta hori da, bultzatu nahi duguna gizon guztiengan. Badakigulako zaintza dala dominazioaren eta indarkeriaren antitesia, ez? Hori da, eta ikerketa daude hau ere azaltzen dutenak, ez? Zeinbat eta zaintza praktika gehiago izan, indarkeria eta dominazio harreman gutxiago esaten dira. Zeintzu dira hemen markatu ditugun helburuak? Bueno, aldi batetik, gizonek bataz beste egunean zaintza lanetan ematen duten denbora handitzea, 2008an autonomia erkidegoak gizonek 1,4 ordu emate zituzten bataz beste zaintza lanetan, azkenengo datuen arabera 2023an 1,7 igo da portzentaje hori, eta nahiko genuke 2koa izatea edo handiagokoa 2030an. Bestalde batetik ere nahiko genuke aurra zantzeko ematen diren estirentzietan gizonek duten presentzian handitzea. 2007an 5,2 izan zen, 2023an 14,4, eta nahiko genuke 20 edo gehiago izatea. Hori da, markatzen dugun beste helburu bat. Estrategiaren hirugarren helburua lotuta dago tratu onak sustatzearekin, berdintasuna sustatzearekin, eta arazotsuak izan daitezkeen jarrera matxistak prebenitzearekin. Eta horretarako, aholkularitza eta laguntza psikohezitzailea emango duten zerbitzuak eta programak garatu nahi ditugu, edo bermatu nahi ditugu. Izan ere, dagoeneko ari gara ja pilotaje bat egiten ari gara, tratu on programa deitzen da, eta ari gara gazteekin lanketa hau egiten, laguntza psikohezitzailea ematen, eta gure asmoa da, pilotaje horiek bukatu ostean, nahiko genuke, eta ondo funtzionatzen badute, nahiko genuke, da programa horiek gero modu normalizateoan eskaini daitezen gure sistema publikoan. Laugarren helburua da, lehen esan dut, legeak esaten duela gizonen implikazioaren printzipia modu zeharkakoan, transversalean kontuan izan behar dela politika publikoak egiten ditugunean, ez? Eta horrek eskatzen du, erakundeen implikazioa, ez? Erakunde publikoan implikazioa. Hortik doa laugarren helburua, ez? Nahi ditugu, gero eta erakunde publiko zein pribatu gehiago,
jarduerak burutzea gizonen berdintasunaren eta maskulinitateen eremuan. Hor, helburu batzuk ere zehaztu ditugu, nahiko genuke Eusko Jaurlaritzaren sailen erdiak behintzat halako lan ildoak izatea, edo halako programak izatea, 3 diputazioek ere halako programak izatea, eta berdintasun zerbitzua duten udalen gutxienez 50%. Helburu hauek lortzeko baditugu 27 ekintza zehaztuak estrategian eta 7 jarduera eremu. Vale? Jarduera eremuak dira sentsibilizazioa, prestakuntza, lankidetza eta aliantzak, internazionalizazioa, aholkularitza, emakumeen kontrako indarkeria prebenitzea eta jakintza sortzea. 27 neurriak dira, ez ditut aipatuko lasai, horrek zehaztuta dituzue zuen banatu den liburuzka horretan, vale? Eta beste barik bukatu nahiko nuke aipatuz estrategiak ere badaukala bere kudeaketarako, jarraipenerako eta ebaluaziorako sistema, ez? Eta, bueno, batetik hau hemen estrategia honetan jasotzen diren neurri horiek zehaztu beharko dira, emakundek egiten dituen plangintzetan, bai estrategikoetan zein kudeaketarako urteko plangintzetan, vale? Honek ere eskatzen du baliabide ekonomikoak eta baliabide pertsonalak ere egokiak izatea. Estrategian ere aurreikusi egiten da, eta izatez dagoeneko sortu dugu aholku gunea deltzen diogun hori. Ebaluazioan ikusi duzu ez, Aimarrek esan digu, non zeuden batez bere hutsuneak, ez? Partaidetzarako espazio horiek sortzean, eta, bueno, iaztik sortu genuen gizonduzen aholku gunea, hor ordezkatuak daude hainbeste sektoretako profesionalak, feminismoren mundukoa, jakina, LGTBI behi ere arlokoak, baina badaude ere hezkuntzakoak, polizia eremukoak, udaletakoak, nazioarteko adituak, kirol mundukoak, etorkinekin lan egiten dituzten taldeak, eta bar. Beraz, sortu dugu talde hau hain justu, nahi dugulako, ikuspegi horiek guztiak kontuan izatea estrategia hau garatzeko egingo ditugun plangintzetan eta ekintzetan. Hori, eta zentzu honetan ere aipatu nahi dut bereziki eta eskertu nahi diet, nahi diogu emakundetik, aholku gune horretan parte hartu zuzenei eta parte hartzen ari direnei, eta eskerra bereziki ekarpenak egin dizkigutelako estrategia berari, eta nik uste dut asko aberaztu dela estrategia bera sektore horietatik egin diren ekarpeni esker. Asmoa dago ere estrategiaren barruan herritarren eta sektore diferenteen proposamena jasotzeko, hori ebaluazioan ere aipatzen da, topatuko ditugu bideak hori kontuan izateko, gaur ere ni bukatu ostean aukera egongo da ere lantaldeak egongo dira, eta guretzat importantea da zuen iritzia jasotzea, hainbat sektoretatik. Izan ere, 18 urte izan dira, eta denbora guztian ibile gara ikasten neurri batean, ez? Ze kritika asko jaso izan ditugu, baina horrek balio handia izan dute gure lana hobetzeko, ez? Zentzu horretan, asko ikasi dugu kritiketatik, eta hor Josetxe ikusten dut, hau zelan emaldan diogun buelta, kritikatuak izatea, ez da hain gazki, gero horrek balio badu aukera berriak sortzeko, ez? Eta azkenik, beste elementu importante bada, eta Jonik ere honi buruz aritu izan da, dala
kontu ematea, jarraipena, ebaluazioa, oso importantea da neurtzea zer egiten dugun, eta benetan, markatutako helburua betetzen ari garela hori bermatzea, ez? Eta zentzu horretan, hobetu nahi dugu daukagun jarraipenerako eta ebaluazio sistema. Eta beste barik jakin dezazuen, bai estrategiaren testu osoa, zein horrek estrategia laburtzen duen eskuliburua eta bideo bat, emakundeko webgunean daukazuela eskuragarri. Eta beste barik, eskerrik asko.